Frantzisko azoka bilakatuteraino heldu da. Aurtengo arraina azoka testuinguru ezin hobien jatorku. Bermeotuna forum, geure atunen Barillo Katieri lotutako nazioarteko ekimenaren testuinguruen dator. Geure dogusen itxosue, gresala, arraine eta berorren testuinguruen loturiko ekonomize, oitzurak eta ondarie gustartuten dauze egunetik ez. Arrantza eta konserba sektoriek beran osotasunien nazioarte mailan kokatu gaitxuz. Eta ez pisuripako arrazoiek gaitxik. Gure egiteko moduek eta gure herriko jarduera ekonomikuek mundu mailan hasi eta zabalduteko okintzauen ekintzaile gaitasuneri esker munduko atunen kapital izatera ailega gara eta ganera hola aitortu dozkue munduko beste hainbat iritbek gerritzarok eta konsumitzaileok ulertu eta balizuen inibidu gure arrantzal eta konserberak eitzen daudien jasangarritasune eta kalidadien aldeko apostue. Erosketak eitzen guzenien, pentsa daigun atunlata edo arrain fresko edo ultrakongelauen atzien dauen balizio katie, persona biharra eta barrikuntzien eta geure erzen aldeko apostue zein. Talde guztizetan daku guk arraini eta ondo esetuten du, eta itxosoko jaki gozone gure herriko taberna eta jantokizetan eskaintzen jarraituteko lanien segiduko dugu herriko ostalaritziekaz eta produktoriekaz batera, arrainen inguruko erreferentzizko eskaintza gastronomikue lortuti edalakon gu guztizion helburu. Rio San Francisco herrik astetxeak 50 urte betetzen ditu aurten, eta gaur jatxoko duen egaluzi sari honekin ospatzen hasten da. Goza ezazue ikasturte osoan zehar sari honetaz. Eskola publikoa izanik, beti egonda irekita den ontzat, eta bere oinarriak bultzatu izan ditu. Gure hizkuntza euskara, euskal eta herri ohiturak, kidetasuna, begirunea, elkarlana, berdintasuna, anistasuna, esfortzua eta espiritu kritikoa besteak. Zuta aukera hau pasatzen utzi nahi, Bermeoko herria zoriondu gabe, sari hau eurena ere bada, gurea herriko eskola da eta eskerrak emon gure jarritako konfiantzagatik, baita gure eskolako proiektuan sinestu eta sinesten duzuen guztioi. Mila esker. Thank you.
gente ya cuando sabe dónde estoy ya le... Pero mi parra, venga. Vale.